Uda giroa luzatzen ari da, eta izozkigileak gustura izango direla pentsatzen dut. Urtero izaten dira berritasunak, zapore berriak, bitxiak. Donostiako Oiartzun izozki dendan, garagardo izozkia sortu dute. Baina ez omendu edozein garagardok balio, Donostiako gros garagardoarekin egin behar omen da. Joseba Olagaraik jada dastatu du eta gustatu. If everybody had an ocean across the USA, then everybody'd be... Zer litzateke Donostia izozkirik gabe, hemen sekulako ohitura eta kultura dago. Goain, zenbatek asmatuko dute hau garagardo izozkia dela? Ez dakit. Ba, edik egingo. Dakit, ni idea. Ideaik ez? Ez. Koñak. Sagardo. Platano ez temintzet. Platanoa ez. Pera, hola. Ez. Zer desberdina, nik ez dut olako behin ere probatu. Garagardoa. Garagardo. Bai? Esango nuke, bai. Lehenengotik. Bai. Nabaritzen da asko zaborea, bai. Ona? Bai, bueno, helatu bat izateko pixat arraro egiten da, baino, bai. Izozkia izateko arraroa, baina ona. Guendi jendia ez dago itxuta, ez garagardo izozkira. Ez, zapore berria dakagu, ura honetan atera zuten, atera dugu hori salmentan, eta egia esan arrakasta handia izaten ari da, jendeak asko eskatzen du probatzen zapore berria dalako. Eta bai, garagardoa gustatzen zaion jendeari, gustatzen zaio izozkia, noski. Nola bururatu zaizu egitea garagardo izozki bat? Egia esan, hemen zapore berriak egiten eta saiatzen gea, eta nagusia oso garagardo zalea danez, berak esan zuen ideia eukizuen, eta azkenean egin dugu, eta oso ondo atera da. Izozki hau egiteko Donostiako garagardo bat erabiltzen da, gros garagardoa. Zer duzuen garagardonek egoki izateko izozki honentzat? Errezeta honetan erabiltzen ditugun malta eta lupuloek ematen diote gozotasun eta aroma espezifiko bat latua egiterako orduan oso aproposa direnak. Ez du edozein garagardo balio? Ez, batzuk igual garratzaileak izan daitezke. Sekretua jakin nahi dugu, nola egiten duzu izozki berezi hau? Bueno, lehenik eta behin garagardoak gasak entzen diogu eta gelifikatu egiten dugu. Ondoren sorbete bat denez, limoia bezala, egiten dugu azukria eta urarekin nahaztu, basearekin, eta ondoren mantekadorara sartzen dugu mantekatzeko. Eta oain, honena falta da, hau probatzea. Agitz, ona, Xabi. Zu garagardo zalea zara, baina ez dakit inoiz probatu duzun izozki hau. Ba, Xabier, gonbidatuta zaude, nahi duzunean gure izozki hau probatzera. Horre izango naiz astea bukatu baino lehen.